falta kite gehi egiten? Ez. Vale. Zekorretakoa da Japoneko banderaren zirkulu gorria. Gorria? Nola da egitu eskerretik eskuinera, zein eskuinetik eskerrera berdin irakurtzen den zenbakia. Kapikua! Zeiturak dira bezak pokerrea, pokerrean barajan. Pikas eta trebol. Oso bide. Zekirota zuin egitea. Igeriketa. Zagit, paso. Piperra. Pipermiña. Gindilla. Yo qué sé, tío. Menta. Vale. Sorti. Pedrachi. Sorti, pero un. El drogas. Bye. Nola ikusten duzu gaur egungo gazteon egoera, lana, etxe bizitza, etc. Etxe bizitzaren egoera penagarria. Nahiko eskasa, ez? Eta nola ikusten duzu lan ortea, erraza, zaila? Oso zaila, oso zaila. Argutako asko, pues ez, gaudelako ikasten eta arduan lortzeko orduluzetako lanak, imposible, eta parte gazteak garen ez, pues beti prekarietate baldintzetan daude lanak ematen dizkigute, eta parte pues hori lortu behar ditugu gure egutegietara moldatzen diren lanak, eta hori lortzea, pues da, oso zaila. Gero, jo que se, etxe bizitza, pues lanak ez, lanik ez daukazunez, eta ikasten zaudenez, ez daukazu ez denborarik dirua lortzeko eta etxetik joateko, ez da baliabideak non eskuratu, osea, es una movida al copón. Porque nik uste dut hemen gehiengok, dices, bueno, pues cojo, me voy a estudiar fuera, y me la gozo, me voy a un todo incluido. Eta, pues gero, hortik ateratzea. Me voy de Erasmus, vuelvo, y baina, o sea, ez duzu inoiz, o sea, ez duzu lortzen etxezik joatea, baizik eta gurasoen menpe bizitzara, momentu horretan, nire, no, no sé, nire iritzia. Zer falta zaio auzoari? Ondartza. Mugimendu gehiago kalean. Gaztetxe bat. A ver, ze idei dituzue txantreako gazteon artean egin alizateko? Pues a mi nik egingo nuke goiti bera bat. Asi, pam, venga. Gustatuko ditzake pila bat. Pues egin alizake jinkanak eta jokuak guztion artean pues, pizkat gehiago zagutzeko eta jolasteko. Gaztetxe bat, ondo litzateke. Baskariak. Irterak, irtera asko mendira. Ondartzara, piagoa egitera, hori, eskalatzera, etan, formakuntzak etxetik joan behar zarenean ikasteko jero elektrizitatea, eitur gintza eta lako gauzak. Zukaldaritza. Gimnasio herrikoia. Zuen erronka izango da. Egitea, tortilla patata bat, 8 minututan eta jatea. Vale. Nahi? Yeah.
jarri behar dira kalean eta eskatu behar dute 2 euro, eta hori, edo zer egiten, dantzatzen, kantatzen, eta hori, 7 minutuko, bale?